Kaixo, ongietorria, kontingentzia taulak nola egiten diren eta nola erabiltzen diren ikusiko dugu. Jakin behar duzuna zera da. Taula hauek oso onak direla gu dugun informazioa ondo antolatzeko. Gelasketan jartzen dugu gu dugun informazioa eta hortik ateitezke probabilitateak baita probabilitate baldintzatuak ere. Zer behar dugu hortarako? Bi kontzeptu, adibidez, adina eta gaixotasunak. Eta bakoitzaren barruan, klaseak, izaiteke zer motatako gaixotasunak eta hori. Orduan, adibide batekin ikusiko duzu ze erabilgarria den. Nik behintzat gomendatzen dizut. Hasiko gara orduan, honela dio. Herri batean, egindako galdeketan, 58 katu eta 70 txakur zenbatu dituzte. Animali horiek nola lortu dituzten galdetzean, erantzunak hauek izan dira. 12 katu erosita, 4 katu eta 9 txakur adoptatuta, 77 animalia ez dira erosi edo adoptatu. Eta probabilitatea hauek kalkulatu behar ditugu. Probabilitatea erosi izatekoa, katu izatekoa, adoptatu izanik txakurra izatekoa, eta bar. Ordan, hemen dugun informazioa asko da ez da. Batetik ditugu 58 katu eta 70 txakur. Bestetik 12 katu dira erosita. 4 katu eta 9 txakur adoptatuta. 12 animalia ez dira ez erosi eta ez adoptatu. Ordan, guzti hau galdu dituko zaigurako bestela informazioa, zer egin behar dugu? Taula batean sartu. Ordan, taula bat egitea nijoa. Zutabean, zer jarriko ditut? Adibidez animaliak, katuak eta txakurak. Horiek dira klaseak. Eta lerro batean, zer sartuko dut? Sartuko ditut nola lortu diren animali horiek. Adibidez, izanen erosita, edo adoptatuta, edo ez erosita eta ez adoptatuta. Hortarako, hori bai, taula egin horretik jakin behar dugu zeintzu diren bi multzoak, ezta? Zutabeak eta lerroak. Horran, egitea, noa? Esan bezala, zutabean animalia jarri ditut bi klase, katuak eta txakurrak. Eta hau utzik dago, zer jarri beharko dut? Guztira, ezta? Guztira. Eta hemen ditut nola lortu diren animaliak. Erosita, adoptatuta edo beste modu batez. Oparituta edo umeak izan ditulako, eta bat. Hemen zer jarriko dut? Hemen bezala, guztira. Hasi daiteke betetzen gu dugu informazioa. Hasiko gara honekin. Zenbat katu ditugu? 58 guztira. Horran, katuak hemen jarri beharko dugu. 58 katu ditugula. Eta 70 txakur. Jango gara honera. 70 txakur. Jartzen du 12 katu erosita direla. Horrak hemen jarriko dugu. 12 katu erosita. 4 katu eta 9 txakur adoptatuta. Horran, hemen jarriko dugu ezta, goiti bera. Zutabe batean, katuak adoptatuta 4, txakurrak adoptatuta 9. Eta gero esaten digute, 77 animalia ez dira erosi edo adoptatu. Horra hori da, guztira ez, 77 animalia. Horrein, guri faltaztegun informazio guztiak bai osak dezakegula. Eta horrela izango genuke. Zer bete dezakegu? Nik lehenengo beteko nuke, ezta? Jakiteko guztira zebat animali diren. 58 gehi 70. 118. Orain, beta dezakegu lerro hau. Ze gu balin baitugu 58 katu guztira eta hemen balin badia 12 eta 4, 16, faltazezkigu beste 32. Zer bete dezakegu gehiago? Hurrengoa bete dezakegu hau izan daiteke. Adoptatuak. 4 balin badaude hemen eta hemen 9, guztira 13. Orain zer bete dezakegu? Adibidez, zutabe hau. Balin badaude hemen 32, katuak, hemen zer bete izango dira txakurrak iristeko 77 kenketa bat egin behar dugu. Horrak, gehiatzen zezkiu hemen 55. Bi hau betezea nahiko desa dira, ezta? Hemen, balin baditugu 55 eta 9, hori dira 54, izateko 70, 16 falta dira,
egitu gure izan da, bi hau batu, 350 kendu, eta hau egiteko bi aukera ditugu. Egiteke batu, dela 28, baita egi, zen beste aukera bat. Bi hauek batu, eta kendu 118. Horren, taula osatua dugunean, horren bai ingo dugula oso erraz. Probabilitatea erosia izatekoa. Horren, erosiak begiran dagoen. Hemen daude, 28 erosiak. Eta guztira, 118. Hau da, bi hauek. Horren, 118-tik 28. Katua izatekoa. Katuak nun daude? Katuak lerro honetan daude, 58 katu daude. Guztia baita ere. Horren bako dugu, jarriko hemen, 58, 118. Hemen ez da lehen bezala. Hau da, horren da, adoptatua baldin bada, baldintza baldin bada, hone etortzen gara dira. Adoptatua baldin bada, horren, adoptatua nun daude hemen, adoptatua bada, txakurra izateko probabilitatea. Hau, bi hauek, horren da, 9-13. Hemen dugu. Baldintzatu denean, beti egiten da horrela. Hemen dago, lerroan, edo zutabean. Hau ez. Hau da, denean, orokorra. Hauetan bezala. Egun dena zortzi. Beste da, baldintzatutan denean, hauek hartzen dira. Ordan, hemen ere hartuko dugu. Edo zutabe bat, edo lerro bat. Ezta? Txakurra izanik, horrean, txakurra izanik, hau da, baldintzara txakurra izatea, 70, ez erosia izatekoa. Orduan, ez erosia izatea, hau da erosia, bi hauek, ezta? 54, horrean, 54, 70. Jakire badugu probabilitatea, zen badugu kalkulagailu hartu, eta zatiketa atera. Ego ditugu, 4 zatiketak, eta horrean dituko ditzateke, orduan, ezta? Bat, bi, probabilitateak handitzen dikoazte, Pentsatzen dut, kontingentzia taula ikusita nola erabiltzen den, beste batian ere zuretzako oso erabilgarria izan daitekela. Dugun, informazio guzti hau oso ondo antolatuta utzi dezakeulako. Eta hemen eta daitezke probabilitatea eskatzen dizkiguten guztiak. Orduan, interesantea izan zaizulakoan, beste bat arte, agur.